Nik uste dut gaur agerian geratu dela batetik, erakunden arteko elkar lanaren garrantzia eta beharra. Eta bestetik emakumeen kontrako indarkeriarekin bukatzeko gizarte osoaren ekarpenaren beharra baita ere. Erakundeak, komunikabideak, familiak, enpresak, denek dugu zeregina gai honetan. Eta denek egin behar dugu zerbait. Eta gogorarazi nahiko nuke, zentzu horretan, berdintasunerako eta indarkeria matxistari gabeko bizitzen aldeko herri ituna horren eredu bat badela. Itun honekin, bizkortu egin nahi dugu berdintasunaren lorpena. Eta arreta berezia ari gara jartzen horretarako gazteengan. Testuinguru horretan kokatzen da baita ere kanpaina hau. Kanpaina honek agerian utzi nahi izan du errealitate bat, askotan ezkutuan dagoena. Edo bizi izan gara denbora batean behintzat errealitate horri bizkarra emanez, nahiko arreta eman edo eskaini gabe. Eta zein da realitate hori? Gure etxean bertan, gure seme alabak emakumeen kontrako indarkeria ikasten egon aldirela. Indarkeriara sarbide erraza dutela. Eta arrisku handiena da, eszena pornografikoetan ikusten duten errealtzat hartzea. Hau da, fikzioa eta errealitatearen artean ezberdintasunik ez egitea. Honek benetako arazo bat dakarkie gure gazteei. Bereziki emakumei, hauek baitira, gaur egun nagusi den pornografian beti indarkeriaren mespretxu eta sakartasunaren hartzaileak.